Zer, entzun ondo. Ia izibor edo robot behin betikoa. Arte martzialetako maisuen zelulaz landua eta ordenagailuz sortua. Irrikatzen nauki azten eta handitzen ikusteko eta munduko ziburrik indartsuena izela frogatzeko. Orain zel, bioenergia irentziko duk eta azten jarraituko du. Eta nik asmaturiko 17 eta 18 ziborrekin fusionaturik, erabat osatzea izenean, munduko indarrik handienaren jabe izango aiz. Hauxe bai monstro izugarria! Ez etxi! Tiro denok batera! Gero doktoreak esan zidana egia zen. Arte martzialetako maisu handien zelulaz eraikian nintzelarik, enneukan areriorik. Baina, 17-18 robotak ezin izan nituen aurkitu, pila eta pila banen bilen ere.